Eta udazkeneko feriei bukaera emateko gaurkoan Lesakara hurbildu gara. Kirol exhibizioa, Hazienda feria eta bertsolariak izango dituzu ikusgai. Bueno, eta hementxe gaude Lesakako alkateakin, zer dire Lesakako feria zuretzako? Bueno, Lesakako feria beti ere niretzako soino garrantzitsuak izan du dira. Zertako, bueno, ikura tiki-txikitikan zeitu ni baserritarra naiz, baserrin bizitu naiz jaitxu nire bizi guztia, eta orduan beti feria gustatuko ez zait. Zenbagarren urtia da egiten direla feriak? Zenbat urte? Bai. 520 dola, bueno, 1989an hasiak dire. Eta gaurko egunak zer ekitaldi edo zer dago prestatua gaurko egunantzat? Bueno, egitan erran, feria hau dire bortzirikoak, bai. Privilegio da derregak emanat, ordutikan beti ikure esan dut, igual sos egitzen dute feriak, ez da programa inoiz ere aldatzen. Beti ere zaten da sariak azindak entzat, artesanoak, bersolariak, deporte rural horretzen diguna, herrikirolak eta pilota partiduak. Eta hori da feria dena. Eta gero guain ondarko utiotan saltzaile pila bat etortzen dire, hori lehenago urtetan etzena izaten. Hori da ikura berrile bazala sartzen ari dena herri guzietan, feri guzietan. Pixka distortzionatzen duna igual. Feria honen bere oikurak, ez? Baina, bueno, denbora kanbiatu dire eta hori ere kanbiatu da. Hazienda gerota gutxigo eta artisau gerota gehiago. Hazienda ondarko urtetan Lesakan gerota gehiago dire. Hau da bakarra sariak ematen dituena, eta orduan horrengatik edo ez dakit gerota gehiago eta gu kontak arro garezi horrengatik. Bestalde baita ere, nik uste dut ari dela jendea mentalizatzen hau bortziriko feria dela eta Lesakako feria. Eta orduan horrek ere jendea gehiago kartzen dela eta haziendak ere azitire beste herritikare etortzen eta orduan oso ona da hori guretzat. Orduan gaurko eguna kompleto, egun polita pasatzeko, ez? Bai, eguna gaurkoa redondoa. Ataitzen ari da, atzoko ikusi eta atzo urbila, elurra eta oso ikaratuak ginen, baina orain ikusten dugu gambitu dela eta gaur oso ona deidu eta oso pozikan horrengatikan. Bueno, ongi pasatu eta aguantatzen duen eguldiak. Saiatuko gara ongi pasatzen eta espero dugu eguldiak agontzea eta eskerrik asko, zeri, tortzegatik. Gehien bat, Baztan Bidasoa gure kirolen elkartekoak, antolaturen berak egin du, nola ez, udaletxan laguntzarekin. Eta bana-bana hasiko naiz, deitzen jakiteko zein dian eta hemen lanean ibiliko dirala. Asterako hementxe nagusi ibiltzen dugun Patxi Larretxea, hortxe duzue. Eta hortxe alturan beste bat hariko dena Xavier Aristegi, Santxi. Hortxe dira biak, aizkolariakin segiko dugu. Oian Larretxea, hortxe duzue. Eta berarekin bikote hariko dena Donato Larretxea. Beste aizkolaria, hemendik urruti beku hau ere, Felix Etxeberria, hortxe duzue. Eta berarekin bikote gaur abeko dena, Gipuzkoatikan Ugaitz Mugertza. Aizkoran ere gehiago hariko dira. Atletikan Xanta Sousa, hortxe duzue. Eta berarekin bikote Leire Astiezaran. Aurka, Amaia Garzia, hortxe duzue, eta Nerea Solondo. Hoitxek ere, aizkoran, trontzan eta hainbat lan ezberdinetan txingareki bai nola ez, ikusiko ditugu. Arrekasotzaileak, orain, eta hementxe Gipuzkoatikan baita ere, Jose Ramon Iruretako jena, Izeta Bigarrena, hortxe duzue. Haure Gipuzkoatik noski. Eta Naparrotikan, Leitzatikan, Ignacio Perurena. Eta hemen bertatikan, nola ez, Lesakatikan, Estitxu Almandoz, hortxe da. Ez dakitin horraztu zaiten, ez duzte, danak hementxe dia, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, lanean ikusteko aukera izango duzue gaur hemen, Lesaka etorri zaten eta Lesakarro. Bueno ba. Hortxe beroketa egiten, herrikirol munduan, emakumeantzako lekua badago ikusita azoka egun haundi honetan.
alik eta azkarren jasotzen saiatuko den izeta bigarrena. A ber, zema den pasatzen da. Ez da ez, bat jasotzea meritu txarrak, harri hori, eta 10. Prest, Jose Ramon, bat, bi, hortxe duzue. Izeta bigarrena lanean, bat. Sanda, zuzenean botatzen du. Hirugarrena. Eta ondoren ikusiko duzue, inesio nolaz golpeka jasoko du. Harri handigo digiralako noski. Hori deketa. 3. Zantzete kontuatu lau ditula. 5. Builatzuk etatea, Batipan nahi, kirolari utzi pakian. Hau baude, 6. ere. 10 esan du. 7. 8. ere. Apa Jose Ramon, hori dizazu jori. 9. Eta azkenekoa. Azkeneko jasoaldia. Txalo batzuk hartu ezagun, Hori dekori. Minutu bat, 29 segundon gehatu dut relejoa. Minutu eta erdi. 10 jasoaldi. Prest inesio. Bat, bi. Eta hortxe duzuen, leitzarra lanean. 200 kiloko zilindore. Bat. Hortxe ikusi duzue, izeta zuzenean botatzen zuela, Inesio, nola ez, 200 kiloko zilindroa iratu, golpe bat eman, eta orain bai. Bigarrena ere bai. Eta hortxe doa, 3. jasoaldiarekin, honi ere txaloak, Hori deketa. Hogeita 18 segundotan. Nik bera dedik uste. Un Ramon gora bera. Egesteko agiarekin. Eta, aberba, gaur hemen. Esakar. Prese. Eman dugu. Aba ez ditxo. Oso ondo. Hori da hori. Elegante benetan. Ez ditxuk eman dion. Jaso ali, da 15 kiloko errentangularra. Oso ondo. Hori da hori, bigarrena ere. Hau ez ditxu, hori da hori. Lesakarra lanean. Baita hirugarrena ere. Oso ondo. Hirugarrena ere bai. Hau ez ditxu. Baita laugarrena ere. Lau jasota daudeia. Benetan lana latza litzateke. Bueno, dauneko jain dugu. Lau jasotzea ez da lan makala eta gutxi haure. Aberba. 5.
Oso ondo. Eta orantxe, 3 minutuak, ez ditxo hor dute, 5 jasoak. Nahi dio, eta hemen minutako guztiei nola ez. Eta orain dela, joma gutxi, bere osoa Batistari ere eskaini nahi dio, ez ditxu gaurko saio hau. Eta orain dela urte asko utziztu dugun lagun Maitaneri ere eskaini nahi dio, eta gaurko egun hau, eta momentu hau, aprotxatu nahi du, oiri eskaintzeko. Ni uste txala ondioa merezi duela, hor bidean utzaizkion lagunari. Bueno, orain, Iñexio Perurena, berriro. Hortxera, 250 kiloko erretan da. Hau ba, Iñexio! Oideketa! Eta elegante, dudarik gabe, 20 arrobakoa bizkarrera. 12 segundon, Maik 12, eman dio jasoaldia. 250 kiloko erretangularra. Baina gaur, 270koa, hola, erakustaldi batea etorri. Eta jasotzea, ez da ez, lan makala eta gutxi hore. Ikutze genien txistua joko. Hortzela. Hau baina zio. Oideketa. Hori dekori. Jose Ramone horrek, venga ba, Jose Ramonek bere bigarren saioa. 10 jasoaldi. Eta argi bili azkar jasoko ditut da. Hala xamate dut tankera. 113 kiloko kubikoa, 10 jasoaldi ematen. Ez gora bideon, gara jasoko ditut da. Hortxe dezue. Arri ustaile benetan, elegantea, txukuna, kuriosoa, nahi ez duen hitzak ibili. Hauxe duzu. Eman diogu hasiera. Bat. Hori deketa hori. 2. 3. 4. 5. Hori deketa hori. 6. 7. 8. 9. Azkeneko atxaloz, mesedez. Hori dekori. 49 segundotan 10 jasoaldiak. Astia esan. Bestetik Amaia García eta Nerea Sorondo. Bien bor zenek lehenago moztu. Hoxe dute egin beharko. Hartu, seguru. Nerea lanean momentu honetan. Txandari direnez, bera nahi duenean. Nolako estiloa erakusten ari dira.
amaiak. Santa ere nola ez, esakaldean. Horantxe kiretu da. Kiretu da, nerea da. Benda biziko, enbor horretan. Neire ere, kiretu da. Animo, animatu neskak, Hauxe, erakutsi nahi dugu errekin ordutukoak, Emakumeak ere, etxa dauzkagula. Zegan ere egitzen dira, sokatik bai, zesenik ez. Eta emakumeak nola ez. Azkerak ere, gaur goztrako egunetan, zan behar. Besteak bezala. Amaia sartu da. Amaitzeko asmo eta lehendabiziko dakor hori. Eta moztu dute lehendabizikoa, eta hortxe zida. Bigarrengo, txalo batzuko zerbait, Bezala lana gutxi benikutik. Hau esanta, Animo! Santak ere amaitzen. Nere ja dita, bigarrengoa. Haba Santa. Apa, animo! Hori data! Bueno, hortxe mozu Santak ere bere lehenda bizikoa. Eta Leire, bigarrengo temporrea. Arida, arribanak egiten. Eta Leire Zabanetan. Bere bigarren enbor horretan. Animo. Animo neskak, hori datote. Aizkolari baino gehiago esan ziana. Batzuk ikasik gabe gertzeia. Baina hortxe da. Intentzioa handienarekin. Gaur hemen lau emakume da neska aizkola panean. Hortxe txande eman diote. Eta nerea hortxe zida. Bestaldean. Opa,
Haupa. Amarezkak, hori da hori. Eta serio, lanean. Santa ere, alderdia, bukatu asmoetan. Nerearen hortxari da. Santa. Hortxe bueltatu. Buelta hartu du Leirek ere. Azken erdia. Eta Amaia. Barrulanak egiten. Animo, hain dia beren lanak amaitzen. Aurren bere torzezkiu. Bastan minusoako. Gure kirolariku, honetako ikaslek. Aizkoran, arazaten dutela. Ikaslek. Haupa Maia, haupa Xanta, animo! Hori digeta. Hortxe emandio txanda, Leileri, Zantak. Hortxe amaitu dute bai, Amaiak eta Neneak, 10 minutu eta 15 segundotan, bien bor bostea. Hortxe Leire berriz, ezpin laundena, txiago gertu zaio. Haupa Leire, animo! Hori dut hori. Umeak mesedez atzean, saio bukatu arte. Hortxe bukaera emateko orain, Xanta. Haupa Xanta, animo! Amaitzen. Eta hortxe amaitu dute, 12 segundotan. Xanta, Sousa eta Leire, Asiesaren ege, beren lana. Bizko egin, laizte kaso
Nahi dekenean, inezio. Bai, bat. Hortxe duzue, esku bakarrarekin leitzarra lanean. Oso ondo. Elegante. Hori degori. 200 kilo. Esku batekin esateanean, esan nahi du, bestearekin ezin duela. Harria ikutu. Hortxe mandio jasoaldi bat. Hau baina zio, Aber ba. Umeak atzian mesedez, Oso ondo. Hortxe da. Eta elegante. Hori degori, inizio. Eskurik abide bai, eta gehiago ezarritik horrez, jantez bai. Hortxe, minutu batean. Moin jendeak hemen atzatu biharko. Bat, bi. Eta hortxe duzu. Bat. Aba hoxan amone. Bi. Iru. Elegante benetan. Elegante benetan. Lau. Bost. Horrek zimanen jo. Lau. Bost. Aba hoxan amon. Hori deketa. 6. 7. 8. 9. Eta azkeneko atxalo bat ez honi ere. Hala ere, 54 segundotan eman dizkio, azkenean 1000 kilo dia bizkarrera, Bizketan errez hainez ni baino, ez da ez. Nola nahiko lanak, hemen gaur erakusten nahi dianak. Bueno, Santxi, Xavier, Aristegi izango da. 3 metro eta erdiko mozutakoan denboratuko dugu. Horregatik, Patxi prest, Santxi prest, bat, bi, eta hemen umeak eta jendea argi, Mesedez, mine hartzea, xerkenuko. Aba Santxin, Hori deketa. Patxi ere hortze da. Beti erakusten bakarrik ez, behar ere lanean ikusteko aukera. Patxi larretxea. Eta beste. Hortxe herrikiroletako beste. Sasoi betean dagoen gizan. Txasida, Santxin ere, oiko ebaki hori ematen. Azken dira biak. Patxi zako zarra duzue, zarreza ondo hori irazten, lan horietan, jo Santxin ere, hortxari da. Ez da ez hau ere, kirolari makala. Harrikatzen ere. Hortxe, 7 segundo aldea batetik bestea. Eta nik uste daino lehenoko eta bilek. Erdi batik emesteko. Hor goien aizkolan aitzea da. Bueno, lau aizkolari. Ondo ezagun nagoiek ere. 8 enbot zenek lehenago moztu.
Alde batetikan, hortxe, Donato Larretxea eta Oian Larretxea jasemeak hariko dira. Eta bestalde Felix Etxeberria eta Ugaitz Mugertza. Ez mutil makala, Ugaitz Umeak atzera jendetartea sartu zaizue. Bai, hola, patxi, errespetu bizkat. Bueno ba, hortxe dira, lau aizkolariak. Hortxe Donato, Euskalariko txapeldun izandako aizkolaria. Oraindik ere sasoi betean. Eta izan bat urte berroita amazazpia bai. Lehen esan duten moduan, naiz eta edade aurrea, sasoi betean herrikirol mundua, txarra balitz elezko erki hartu dut abiatzen. Presta aizkolariak, ba, bi, eta hortxe hasi dira. Alde batetikan Donato Larretxea, estetikan Ugaitz Mugertza. Esan da bezala, 8 enbor zenek erago moztu. Izango da Mugertzarekin eta Oian. Larretxea bere atxarekin. Apa Felix, animo! Hortxe giratu da. Lehen da biziko enborrean, Donato Larretxea. Oandikan ere, azten olako kolta dogan gizon honek. Felixek erregaloa, inundikan ere. Eta Mugertza. Hortxe giratu da. Apa botellak, Animo! Lehen da bizikoa bukatu dute. Donato eta Oianek. Hortxe Felix barrulanak egin. Hortxe amaitu du lehen da bizikoa. Felix eta Ugaitz. Hortxe, bigarren enborria. Orantxe giratu. Donato. Gero dakizun bezala, egurrak bestaldea moztueko dituzte. Berdintasuna barima daude, gero ikusiko ditugu. Azkenean 8 izango dira zen lehen ebaki, eta 3. Donato. Apa botellak, Elxin lanari. Gehon baiuketa.
zen nolako saioa, herrikirolekoa, hemen dezaka. Aizkoran, argiarekin. Hortxe amaitu du, eta oraintxe, hirugarrengoan Ugaiz Muger. Apo bereiz, apo bian, hori deketa. Hirugarrengo enborrian, hortxe giretu da orantxe. Donato. Hortxe laugarrena pasada. Donato zabian bikotea. Laugarren ekorra, hoi moztu donen erkilanak gutxena era. Donato, txanda emanez. Txanda libre denez, moduan aldatuz, hortxe dira, Dute batek azalak abertze barruan, azun ere, hortxe dira. Hortxe. Eta Mugertza hortxe hasi da, lagarrengo enborrian. Limitatean, hortxe giratu da. Bestaldean hasi da, Donato lartxea. Egur erdi baten, abantaila momentu honetan. Bi veteranoak lanean. Eta bi gazteak lanean. Eta zen olako aizkolariak gazteak ere. Arretxera jarrak. Hasi, Donato, gaurren amuztu du. Txaloak, lan erdiak. Behat, umea bukatu arte mesedez. Atzea, bukatu arte. Eta bukatu eta gehore, Yo bildu miak bat. Hortxe ari da Donato bosgarrengoan. Txekietu da, Donato, bosgarrengoa. Haba Beleiz. Hortxe. Beleiz, Etxeberria. Hortxe, hasi Ugaiz. Bosgarrengoan. Ugaiz ere, hasi da.
Hortxe amaitu du 5. Oianek, eta 6. Donato. Antxe giratu, Mugertza. Oraintxe 12 minutu lanean hasi direla. Hortxe amaitu du 5. Etxeberriak eta 6. lanean, eguraldia. Hortxe mantentzen dute. Abantaila, Larretxe aita semea. Hortxe aine. Haupa Belez. Haupa Donato. Hori deket hori izmeintzen. Bizi, Mugertza, baita Oian ere. Eta 7. Donato Larretxe. Hortxe, Etxeberria, 7. Larretxe. Azken Donato Aizkolaria. Hau ere. Hortxe amaitu dute 6. eta oraintxe 7. Mugertza. Hortxe giratu da. 7. horretan Larretxe. Garaiko Galima. Garaiontako errarrera. Gaur hemen desakako azoka honetan duguna. Giratu da Mugertza 7. horretan. Eta bi gazteak, hazen horako klasea, Hortxe amaitu du Oianek ere. Bere 7. Eta azken emorrera, Donato Larretxe. Jalo batzu mesedez. Merezi dut eta hortxe ere dira lanian alde guztiek egiten.
16 minutu horretxe pasa dira, lanean hasi direla, eta azken enborrera Mugertzearen. Azken enborrian aizkolariak. Azken enborrera etorrita daude. Eta horrentxe, azken erdian Donato Larretxe. Barrulanak egite hoian eta azalanean Mugertza. Hogei minutu horretxe. Minutu eta lau segundotan Donato eta Oianek amaitu dituztena. Hortxe, azken kolpeak ere Felix Etxeberriak. Eta berrogeita lau segundo gehiago Mugertza eta Etxeberriak amaitu izan. Berrogeita lau segundon abantaila. Bueno, aizkolari probak amaitu ondoren xanta izango dugu berriro ere lanean. Patxi, Paile, erakusle, barrendero, eta esaera dio bezala, muchos oficios, pobre seguro o pocos beneficios. Eta gehien egitea. 25 kilo bakoitzak. Txapelketetan ibiltzen diran txingak. Emakumetan. Gizonezkoak, 50 ibiltzen dituzte, baina haiek ere ibiltzen ditu. Xantak. 50 kilokoak ere. Baina gaur hemen esakan, 25 kilokoarekin. Eta hasi da, hasi da. Bat. Bi. Hiru. Lau, gaur erakustaldi moduan. Bost, ez dela 28 metro izaten dira neurtutakoak eta bar, baina bueno. Eta ez. 6 dudan jartzen egiten duena. Hau xanta, hori da hori. Zazpi. Zortzi. Behatzi.
11. Ez dugu aztu behar, lehen txio, aizkoran ere haitu dela, Amabi. Bueno, jake kontra jo gizakan, hogei behintzat abere jetu. Amairu. Amalau. Amabos, hau basanta, Animo. Amasei ere bai. Amazazpi. Hemezortzi. Hemeretzi. Hasierako negauta, zole ematen da ibili goldo. Hogei. Hau baxanta, venga, txaloak eta mesedez. Agertzen magiri ditu. Venga. Hogeita bat. Hori da hori. Hortze duzue, Santa Sousa. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Osondo, Hogeita bost. Venga, animoak, azkeneko ditu indikantzita. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Endia txalokalek gehiago nekatzea, txingakin xanta baina. Hogeita zortzi. Venga beste bi, Venga xanta. Hogeita behatzi ere bai, hortxe duzue, azken aurra. Lazari buelta, alde musikatika, hau da. Honek etxea, bango ditu, zizenia. Eskarrik asko, benetan xanta. Hazen nolako saioa, hogeita margarrena plazari buelte emanez. Iusita, Naparrak, egutxiko je. Bueno ba, prestatzeate, bi, bost korte. Amaia zanere ananian hasi dira. Segi zatxin, bat. Bat. Eta bat. Bita bat. Neskak eurretikan. Patxi leheno dala presakata, noen lasai. Hau da. Felixe hortxe ari da. Iru tabi. Lau tabi. Lauta iru.
Bost garrena bota dute, venga, 6 garrena, a ver. 6 eta bost. Nulo aldue, venga ba. Eta azkenekoa, Patxi. Amaia eta Leire. Eta gaur ere, berdin. Inexio, 111 kiloko bola, Jose Ramonek 100 kiloko ebiliko du. Eta ez ditxo ezagit, 75 batekoa, bai, 75 kilokoa. Eta nola bai, oitura bezala, eskeni nahi zuen, agurra. Hortxe duzue, Inexio Perurena, 111 kiloko bolagin, justu jasotzeu, ikusten zuen bezala. Hori dekori, bai duda pixka barzaka menio ez, Eta orain, hortxe, lepoko masak eder bat hartu. Ez dakit, garriak buelta ematen dion lepoari, lepoa garriari. Aze nola ibiltzen duen 111 kilo bola Inexio Perurena. Hortxe duzue, eskurik gabe ere bai. Hortxe ondo Inexio. Eta orain, txistua bat bukatu eta besteak hortxe hasi dira. Izeta bigarrena eta ez ditxu. Hortxe duzue, ze ondan utzako emandako animoatik. Eta hemen ere beste esker bat eman nahi du, ez ditxu, bere herrien dagoenez, Eta eman nahi dio eskerrak Javier Etxeberriari eta Patxi Larretxeari, nolabai, arekazotzen mundu honetan sartu zituen bi gizon izan zirelako. Txaloi gutxinene alderdi gotzele, Jose Ramon. Ez ditxu, txaloi gutxine hemen. Eta hortxe ez ditxuk, esan da bezala, eskerrak eman naiz jo, hauxe esan da bezala, Patxi Larretxeari eta Javier Etxeberriari. Eta nola ez, Jose Ramon, Irureta Boiena, Izeta bigarrenari, hortxe duzue, nolaz, erretangular marko horietan lagundu dion, txapela jantzi dio, Izeta bigarrenari, eskerrak eman nahi dizki. Hortxe duzue. Ondo ikasita zauden, Hoi ez da barba hau denik, Magin hiru izerra. Bueno, hortxe dituzue, bere agurra eskaintzen. Hori da, etorkizuna ere bai. Horka gaztiei, esakarrak noski, besteak, eskola nemoia. Eta zuetan ontzako, hortzen zuen. Bueno, amaitzeko, oitura da bezala, Patxi eta Oian. Gasolina bat dugu. Zantzan genuen gertatu. Irundobi.
honen bestez, amaiera emango deula gaurko herrikiro saioari benetan bikaina izan da, eta eskerrak eman, hemen bilduzatek guzti-guzti emandako animoati, eta nola ez, kirolari partetikane, eskerrak hemen eskerrak azoka bilduzatek. Beraz goruntza mantxo igota, bera martxa mundiala, neuk esan dizut harria geisten, zu hona izango zedala. Harri geisteak kirol bat balitz, hau ez litzake makala, baina problema jetxi nahi bada, igo egin behar dala. Baina problema jetxi behar bada, igo egin behar dala. Zerrarraiotan jartzen didazu horren beste kompromisu, naiz bizkarrean igezin izan, inasiok hainbat pisu. Bion artean egin gentzake, ta andoni badakizu. Geistearena nik egingo dut, zu jasotzen badidazu. Geistearena nik egingo dut, zu jasotzen badidazu. Oraindik ere sasoiko gaude, ez gaitu jo aurreriak, ta bola hori altxatzekore, ez gauden nekatu egiak. Biokorretan jardun gintezke, hoiesek dira egiak. Baina arazo bat badaukagu, belarri handi egiak. Baina arazo bat badaukagu, belarri handi egiak. Lehendabiziko lana daukagu, harriai ondo heltzea, eta ondoren bion artean, indarrak ondo neurtzea. Haundiak dauzkat alare ez da, belarriena trantzea. Trantzea handia izango dugu, altura hortara heltzea. Trantzea handia izango dugu, altura hortara heltzea. Gukirolean hasi ezkero, hasita kolpez nekatu, bastante aulak geranik biok, ezin liteke ukatu. Naiz alegin dutako peteko, izerdi patzak xukatu. Guk azainarik ez dugu egingo, hobe bestenak famatu. Guk azainarik ez dugu egingo, hobe bestenak famatu. Gaurkoan ere feriaitzakian, hurbildu da hainbat jende. Plazako ikuskizuna eta gero tabernaren jabe. Hori dala eta denen aurrean, deneri nahi diet galde. Etxera zenbat joango geran, feririk ikusi gabe. Etxera zenbat joango geran, feririk ikusi gabe. Galdera zaila egin diguzu, ta galdera nabarmena. Ia zenbatek izango duen, feriarako kemena. Gisa ontako egun luzetan, norbera baita onena. Nigatik lasai egin dezala, nahi duenak nahi duena.
nigatik lasai egin dezala, nahi duenak alduena. Bejo deizula agintzailea, etzera izan txekula, ta denentzako eskeni dezu, hemen arrazoi mardula. Aldunak nahi duna egitea, etzenan arrazoi aula, disimuloan aitortu dezu, guk ala egingo degula. Disimuloan aitortu dezu, guk ala egingo degula. Lehenago ere baserritarrak, feria eguna babes, goizean goizik feria itzakian, etxetik irten erromez. Hankatiatu ta gero gauez, etxera baldar aldrebez. Hori lehenago iten bazuten, gaur egun zergatikan ez. Hori lehenago iten bazuten, gaur egun zergatikan ez. Oraindik ere feriegunak, ez ditugu alperrikan, eta jendea horregoten da, iristeko ere irrikan. Hainbat ganadu eta produktu, ekarriak baserritikan, baina feriak bihurtu dira, erakusten bakarrikan. Baina feriak bihurtu dira, erakusle bakarrika. Ta erakuste utxak ez baitu, behar dan hainbat balio. Gaur eguneko martxa honekin, ez gera gehiegi pillo. Eta Madrilgo egoera zein den, kontatu behar propio. Jubilatuak gero ta gehiago, diruak gero ta urrillo. Jubilatuak gero ta gehiago, diruak gero ta urrillo. Erreparatu azken urtetan, pasadanan balantzean, oraindik ere gauza askotan, gaudela lehengo antzean. Etxetik urrun asko ta asko, nahita ezinaren trantzean, etorkizuna argitu nahia, orain dagona beltzean. Ta oraindik ere jende pila bat, bere pankartan atzean. Ta oraindik ere jende pila bat, bere pankartan atzean. Hau urteroko martxa degula, denok egin gera kargu. Persona hoiena izan liteke herri osoan enkargu. Aldarrikapen soil bat jarrita, pankartatzean ondradu. Zorionean ez lehen ez orain, zalantzarik ez daukago. Zelda baten ez gaixo dagonak, bere etxean behar du. Zelda baten ez gaixo dagonak,
bere etxean behar du. Ez da entzuten gaixo dagonan, nahita ezinean negarrik. Ez da entzuten herritarraren oihu edo deiadarik. Batu ezean gutxiren lanak, ez du izaten indarrik. Gauzak pixka bat aldatuz doa, ez dago esan beharrik. Zoritxarrean aldatu dira, alde batetik bakarrik. Zoritxarrean aldatu dira, alde batetik bakarrik. Arrazoirikan ez da kabitzen, zenbait ideian galbaian, pentsa ziteken denda konpondu behar genuela maian. Orain altsasun gertatu denak, ipini gaitu ez baian. Horrari gera kartzelakoa, nolabait konpondu nahian. Berriz betetzen hasi zaizkigu, ustu behar ziren garaian. Berriz betetzen hasi zaizkigu, ustu behar ziren garaian. Lehendikan ere jende ugari, kezka bera barrenean. Uste gabean gazte batzuek, egoera gogorrenean. Baina askotan ikusten dugu, arazoa urrunean, eta ederki aldatu oida, hor gauza ere urrenean. Gu arazoa zoartzen gera, etxera datorrenean. Gu arazoa zoartzen gera, etxera datorrenean. Ulertzekoa etxeko batek, etxekoa du maitea. Kartzela orok huts behar luke, eta ez jendez betea. Ia honekin ematen degun, behar dan errematea. Guk desio bat bakarra dugu, komeni da esatea. Urrengo urtean pankarta horren, beharrik ez izatea. Urrengo urtean pankarta horren, beharrik ez izatea. Orain hasi nahi nuke Sebastian galdezka. Zer galdetuko dezun ni daukan kezka. Sekretu handirikan ez dut galdetuko. Ta galdetzen badezu ez dut kontatuko. Konfesatzen alzinean ume zineanian. Baina gauza gordeta beti jakinian. Apaizaide gezurra esaten zenion. Ez baizik pekatua gordetzen izkion. Apaizana joan da pekatuak gorde. Eta gelditu oizan dena jakin gabe. Zer esaten zenion gutxi gora bera. Orain ez dauzkat gogoan alperri galdera.
eta gaur egunera etorri ezkero. Zugandikan ezin da gauzonik espero. Ez dizut galdetuko beharreztanikan, beraz ezazu hartu olako lanikan. Ze planek harri dezu hemen lesakara, egunei garotzera etorri bertara. Egunei garo baina zer moduztan nola, hori aizu laguna ez zaizu ahola. Ahola zaidalako indizut galdera, baina jakiminetan geldituko zera. Jendeak jakin nahi du zeo zer gehiago, alperri galdetzea ez dizut esango. Apaizak ezin zunik nik ezin dut lortu, eta gezurretara zergatik behartu. Txintxo ibiltzea alda zutezun asmoa, bai txintxo etorri eta bide hortatik noa. Sarri gertatu zaizu gero bihurritu, baina hori aurretik ezin da argitu. Dexente aldatzen zera lautrago edan da, lasai ez dut egingo gerora demanda. Lehenbiziko tragoa askotan bermutan, hori egiten lehendik oitutan agota. Azeituna txulo ere irentzi barrura, handik atzeragoa ez zaio ardura. Hirugarren bermuta edan eta gero, gorputza jarri oiza sasoiko eta bero. Bazkaltzeko tokirik baote da hemen, bilatuko deguta saiatu lehen bailen. Lehen bailen saiatzeko behar dugu jetxi, beraz hemen behar dugu berrik eta gutxi. Gero bazkal ondoan haze humorea, eta hurbildu bedi gugana jendea. Hemen aritu gera ordu erdi baten, geure berri tarteka pixka bat ematen. Hau da berso saioa gaur egin deguna, agur eskerrik asko gozatu eguna. Hirugarren saila ere, saila zudari jabeak, 7-8-6 zenbakia. Hurrengoa, aragitako lehenbiziko saria, 9-9-7-6, jabeak Jose Igoa berakoa. Bigarren saria, 6-4-7 zenbakia, jabea lesakakoa Marina Isabel Linda. Hirugarren saria, 3-0-8 zenbakia. Jabea berako Josean Igoa. Devino dio numeroa, 3-0-8. Bueno, zazpien sariekin segituko dugu. Lehenbiziko saria, 210 zenbakia. Jabea Joseba Irigoyen lesakakoa. Bigarren saria, 201 zenbakia.
Jabea Maribel Inda Lesakakoa. Berriro diot, 201 zenbakia. Hirugarren saria, 259 zenbakia. Jabea Marisol Etxepare Lesakakoa. 259 zenbakia. Segituko dugu monturakin, lehenbiziko saria 207 zenbakia, Jabea Iñaki Pikabea Lesakakoa. 207 zenbakia. Toni, 296 zenbakia. Bueno, segituko dugu arien sariekin, lehenbiziko saria 308 zenbakia. Jabea Francisco Javier Arzugaray Lesakakoa. Bigarren saria, 309, hau ere Francisco Javier Arzugaray Jabea. Eta hirugarren saria, 301 zenbakia, Jabea Aregina Maia Lesakakoa. Bueno, eta hortan bukatzen daia sari banatzea, orduan, gainerako dieta edo ordainak, bihar biltzen dituzue, azalabeko 5. zenbakian, bulegoa. Zure besotan, babesturik, maitasuna eskainiz, Aietasunarekin ikasi nun egitea, Aietasunarekin zimontatzen milaka hil eseren artean. Baina fabriketan
geniz Baina fabriketa kokean Zapuzan zumbitartian Urak irantzi zuzun Baina fabrikako zikin takean Zapuzan zumbitartian Urak irantzi zuzun Oraina, iraganaren ondorena Gerora iristeko beharrezkoa Askotan bukatzea nahi, ta bestetan bukatzea nahi gabe Alde egiten duena Iragana, orainaren zain dagoena Tristurak eta pozak ekartzen dizkiguna Tristurak eta pozak oroimenak gogoan Tristurak eta pozak oroimenak iraganean